alako dei moduko batekin hasten da Maloa Brothersen Dos Caras, un fuego diskoa. Bueno, Maloa Brothers proiektu berria, naiz eta musikariak ez diren hasi berriak, Julio Maloa, Alain Gutierrez eta Aitor Olabarria, eta, bueno, ekoizle moduan ere aipateko dugu, pisu esan duen Jenise Trani, bueno, diskoan ere, nik uste dut parte handia izango zuelako, hori ala ere. Taldekideetako batek Alain Gutierrezek kontatuko ditu. Kaixo, Alain, zer moduz? Kaixo, Iker, zelan den ondo. Ondo tazu? Ondo. Bueno, esaten ari nintzen ez, taldekideak izatez 3, baina Jenis, kasi laugarren bat bihurtu zaizu ez, da? Bai, bueno, atera zan beritzen adiskaren ekoizpena, bueno, ekoizlea bilatzen ari ginela, eta bueno, eta posan hori, superpostik berak egin duen lanarekin, eta bueno, elkarlanarekin batez ere, ez? Bueno, zuek sortu taldea nola sortzen duzu ez? Bakoitza unibertso desberdin batean zineten, unibertso desberdin batean, eszena aldeetik ez, bakoitza toki batean zineten, baina, bueno, gero egia da, azkenean musikak ez elkartzen zaituztela, inbeste tokitan, zu teknikari moduan ere aritzen zarelako, eta, bueno, batean eta bestean, nola sortzen da Maloa Brothers? Bizkat horrela izan zen, pandemia garaian horatzen dute birara Bilbon natiba ekarri nuela, Julio, zeukan beste taldea Larreiz eta gero, eta han ezagutu ginen, eta, bueno, kasualitatez bera jan denbora pasata hasi izan Bilbora etortzen pertsona bat ezagutu zuelako, eta hori, eta hor sortu zen konexio supernatural bat, batean geratu ginen egun baten kontzertu bat ikusteko, daukata egiten dugu zerbait, baina supernatural, osea, ez zen bat ere bilatua izan, ez. Hola. Egira. Hortaz, bueno, Julio esango du Valentzia aldean zebilela, ez? Bai, Julio esango Valentzian gandian. Hori da, bueno, Larraiz taldean, ez? Antzebilen, eta, bueno, holtza mardulak zapaltzen, hori ere, ez? Bapatean, eta, karo, zuretzako pentsatzen dut, oso berezi izango zela, jakinda, ez? Bere bilbidea zeintzen, zuekin hastea bapatean. Bai, ez eran berez, Aitorre zegoen orduan Julio eta biok egunden bakarrik. Eta, hori bai, postu nahiko potentea eta ambiziosoa horrelako musikari bate zurekin, zerbait berria egiten, ez? Ez da, errespetu osoz, baina ez da, auzoko lagun baten berarekin batzen zaren eta zerotik hasten zaren, ez? Badauka karretera, ja, eta lokatzen zapalduta. Hori da. Bueno, gero Aitor batzen da, esan duzun moduan, eta, bueno, ez dakizan bat denbora dara mazuen elkarrekin hiruok, hau da, diskoa iaz urte bukaeran atera zen, ez dakit noiztik ari zineten zuen artean ja gauzak egiten? Hau erez, duela, 2 urte bagaude elkarrekin, claro, esa diska berez atera da azkenengo abenduan, baina atera behar zen aurreko abenduan. Pentsa. Baina, claro, Larraizen itzuleraren biraren ondorioz, pixkat makinaria galditu behar izan genuen. Eta, bueno, beti esaten dugu, hasieran izan zala, como, que bajón, ja, dana preste ukin da aurrera joateko, pues, que bajón, dana bapatean galditu beharra. Baina gero gaur egun ikusita, bai egia da, izan dela kriston sortea, batez ere denbora gehiago gitzeko materiala lantzeko. Claro, zezuek, iaz, gogoratzen dut, okarrazpen naiz, iaz ez, duela 2 urteko bimen aurkeztu zen dutela, ja... bimen ez ginen egon. Egin genituen... Showcase bat etzen duten egin... Bai, hau zan da, aurreko bimean. Hori, azken honetan izan da? Bai. Nik uste azken aurrekoan izan zela, pentsa nire memoria ere. Justo horrek, azken horrekoa kontzietzen zuen... Larraizen erekin. Azken honetan izan da, nik gogoratzen dut, grabeekin, grabeak izan ziren, zer da, zer dira gertatzen. Bai, hau izan da azken aurreko, azkenengo bime honetan, Saroan edo... Bai, urria bukaeran. Bai, hor, ez da izan eta... Bai, parai eta gero bai eginda genituen pare bat kontzertu goratzen dut bate Kafiantzokian Bilbon goiko aretoan beste bate dabadaban eta beste bate Bilboko aste nagusian, baina hori dana gelitu gai izan zen. Bai, horrela suertatu zelako. Bueno, intro batekin hasten duzue,
Eta introa, intro baino gehiago da, ze batean intro irakurtzen duzu eta pentsatzen duzu izango dela ez, baina kantu luze bada. Eta badu, ez dakit, kutsu bat, hasieran sarrera honek, rap amerikar bat bada oso sospetsua, ez du gogoratzen titulua. Baina holako horns hau ez, dei honekin egiten duzuen nola ere. Gero batean, gitarra ere sartzen da holako desert ukitu batekin, ez? Eta batean elektronikak hartzen du beste unibertso bat, eta beste norabait, hau da. Hasiera batean akaso Maloa Brothers ikusten duzunean, ez dakit, edo singleak eta entzun da, hau espero daitekeen. Ez, nik uste ez, baina, gero, orain kantuak errepasatuko ditugun ez ikusi, baina nik uste bai diska dela, bai dela genero urbano bat, azkenean batez ere rapa jorratzen delako, baina estilo aldetik dagoela ezukarezko mestizajea eta nabaritzen da pila bat, zera besti ukitu dituan nik gehiago ekoizle moduan zeintzuk Genista, zeintzuk Julio. Daukagulako ikuspuntu oso ezberdin bat. Bai, hemen titulua aipatzen da, ja dagoeneko, intro honetan letran aipatzen da. Hala ere, Dos caras un fuego. Zein da berez esanaia edo zer adierazten eduzue bi aurpegi eta su bat horrekin? Begira, batez ere hizkuntzaren aldetik izan zen. Claro, guretzat Julio euskeraz kantatzen ipintxea izan zen, reto bat edo ez, esaterako. Eta bera entzale bai ez, bera bat tipo bat asko esfortzatzen dela. Oso motibatuta dago gaiarekin, hori argi daukadan gauzetako bada. Bai, gero bestalde batetik ere generoen ezberdintasunaren mobilagatik. Ados. Eta gero bai, bazkenean baina baritzen dela besti askotan erro hori, Afrikako erro hori, eta bai nahi genuela izadatu bai esas dos caras, izan hangoa eta amengoa dela errealitate oso ezberdin. Ados. Gero kantuan bolo atari bateko adrenalina hori ere kontatzen da, ez? Horregatik introa pentsatzen du pixkat hori ere badela, ez? Nolabait ere, venga, astera guaz eta badago Bai, horregatik azten da letra, bienvenidos al mundo de estos chicos tan locos, osea, era como agur bat esaterako ongi etorri bat kontzertura, ez? Esaterako. Ez dizu dara galdetu da, Jenis, izatez bera nongoa da? Bostut Bartzelonako dala. Ados. Zori... Guke kontaktu hori egin zen, azkenean Gabigarekin bileretan hori arkaitzek proposatu zigun, ideia ona iruditu zitzaigun, eta esan dana, es que te voy a decir, ¿sabes? Begira zer olako lanak egin dituen honek, dana izan da super... bidaltzen zuen zerbait, eta gu flipatzen, ez? Ezagun kantu bat ere esan dugula, aldatu hau edo, aldatu beste hau, ez horrelako maizu batekin, kele bat Dios. Isilen ahotsa kantua, bigarren tokian datorrena, hemen, horrein entzeko zati bat ez, baina da oso bitxia, ze R&B Saul kutsu bat badu, baina eskankak hor daude. Erregeko eskankoiek badaude. Giro, esan duz ez mestizaje edo nasketa, eta hemen gauza desenten azten direla iruditzen zait. Bai, hori adibidez bai bada Jenisen ekoizpena guztiz, abesti hori. Da pasea da berarena. Ados. Entzungo dugu, zati bat esan da zela, Isilen ahotsa. Isilen ahotsa, haize fin batek dakartza. Espain artean dantzan, ez dira ozen, ez dira zeratzu dantzan. Ez dira laburuetan ageri ez daude mapandietan. Biotza, ez ditzen dute, poliki eta askatuta martxoa. Baina mendetan ez zuten dira, ama batek abesten duenean. Ez moda, ez da, oroitzapen utza. Bide zahar erratik datorren argia. Bizia da oraindik, zauriz da oraindik. Eta zu, ez zuten baduzu, hitz egiten baduzu. Eta zu, ez zuten baduzu, hitz egiten baduzu. Eta nizela bi, Gameboy orden ez dizu. Gameboy orden ez dizu. Gameboy
ordenez dizu Game Boy ordenez dizu Game Boy ordenez dizu Game Boy ordenez dizu Paralizo Paralizo Jo vinc d'un silenci que és tan llarg que al final es bota, roda i volta, torna la pilota. Sempre... No, hau txau dagoeneko Euskal Herran ezaguna da. Nik uste dut. Bai. Ez dagoela zalantzari, baina ala ere esango dugu zo taldeko Pantxo. Ez duzuela hemen entzuteko moduan. Bueno, hizkuntza nahasketarena hor, ez? 3 hizkuntza gutxienez kantu honetan. Bai, bueno, esan berrago, abesti honen letra, euskaraz dagoen zatia, Bai. dala gure managerrena, arkaitzena dela. Begira. Bai, osea, hay que reconocer las cosas, bai. Hori etzen un espero ni el palo. Ez, egiari zor, ez duen, esperoko arkaitz hor letra bat idazten, ez? Eta bera kaso, hau entzuten badu, lotxatuko da. Ez dut uste, bueno, espero ez. Ez, nahiko lotxati delako gauza hauetan, ez? Nahiko bigarren, atzean egotea gustatzen zaiolako, ez? Bai, proposatu zigun, eta bai, txabene, baduzu erabili, eta ez dela bueno, zin, pasa, eta bai, eta horretara modatu genuen, pero bai, estribilloak portuguesi direna, Juliarenak direnak, pero hori, esan duzuna, Pantxorena, taldearen Pantxo, que eritzako lago hori, zarzainak, como... Zenean Julio que adibidez ikuste ditu gauza hauek superarraz. Claro. Zenean, Pantxo pasan urtean dela raizen gira osoan egon daiekin, eta haiek aspaldian ikitzen. Eta ez dena partekatu dutela, ez, asko. Baina niretzat jantzen, niretzat jo izan nahi super friki fan de zo bertianik. Claro. Eta bai geratzen naiz beste gauza batekin, izan dela Pantxo aurkeztu zuen lehenengo kolaborazioa zo utzi zuenetik. Horrela. Zautzu zutenetik, berak ez zuen ezer gehiago egin. Bueno, orain bai, bezala batzuekin, baina... Bai. Baina lehen da bizikoa, ez? Uste dute bi aste lehenago edo abesti bat non berak abesten zuen Jaders de sobre taula egin zutelako hango musikari batzuk. Abesti bat hori danaren kontuaren zerarekin. Eta, eta hori, estamento grupo, eta zu izatea, orkestu duen lehenengo kolaborazioa, bezalako talde ultra mainstream bat utzi zutenetik, eta como, wow. Claro. Bai. Iruditzen zait increíble. Baina, bueno. Arrotasun bat, ez? Sentitzen dena, ez? Noski. Hemen, isilen ahotsa da, kantuaren izena. Ez dakidana da, isilduak nortzuk diren. Ez dakit bakoitzak hizkuntza batean isilduren bat edo beste zuen buruan, gai konkretu bat bazenuten fokuan, edo nola den hori? Bai, bueno, nik uste kezkenean horre baritu da, eta nik ez dudan eseri idatzi hemen, bai nik badaukatik gazterako orduan beti gustatzen da gauza bat da, nik gauza kanporatu ditudan moduan, ez, nola esan, nik idazterakoan kanporatzen ditut gauzak pentsaten zera batean, ez? Baina bai gustatzen zaite ustea irekia, gero bakoitzak bere interpretazioa egin dezan. Claro. Ez? Eta uste dut hemen gertatu gara hori nahi gabe. Bai arkaitzek eraman du nik uste alde batera, gero Julio estribioetan beste alde batera, estribiak dio kenpo orden este zo, esan nahi duela nor jartzen du ordena zo honetan, zo kolaboratu behar zuela jakin baino lehenago. Begira. Eta gero adibidez Pantxok bai sartu dela beste saldi bat esaten duela van cavar la fosa pero les ha ido mal, esan nahi duela hori, que quisieron cavar la fosa pero les ha salido mal, o sea, nik uste bai bakoitzak eraman duela isilduaren figura hori. Hori da, bere lurraldera, ez da. Hori da. Bai, horretik esaten nuen, ez? Nahiko desberdinak diren tokietatik egindako kontuak direla. Gero beste bitxikeria moduan da, ahotsa zenbat aldatzen zaion Julio hori hizkuntza batean edo bestean, Ja, te digo. Asko, da, oso nabarmena da gainera. Hau da, ze hizkuntzatan ari den segitu nabarituko duzu, bere ahotsaren kolorea aldatzen delako, timbre aldatzen delako pila bat. Nire esaten zian, está bien pronunciado, digo, Julio bai ondo dagoela, bai bat dagoela hitz batzuk, bueno, es lo que hay, es. Bueno.
garrantzitsua dela izan behar duela puntu organiko hori, en plan, ikustea, Euskalduna ez din pertsona batek egiten duela esfortzu hori, Claro. Bestela, ez irudien, ez dela Euskalduna bera eta egiten duela esfortzu hori, niretzate da garrantzitsua hori, eta ese punto humano edo esaterako, ez? Bai, organikotasun hori behintzat ez, jasotzen du, eta naturaltasun hori, ez, berezko hori. Bueno, soloko reporta, hemen akordeoia sartzean oren ideia izan zen? Hori izan zen, abestia guk egin genuen era batean, gero Jenisek pasatu zuen horrela, eta izan genuen, esto guapísimo, tío, electrolatino, esto huele a verano, ¿sabes? O sea... Bai, eta pixkat brasilera ere emango du, ez? Kontua. Gero kontatuko izote kuriositate bat abesti honen Ados. Bueno, horra bilatzen da, baina gero nahiko teknero geratzen da. Bita, ez? Nola ere, bastante tekneroa da, ez da? Baina nik uste daukala ese punto, no sé si hausero dozu plantza bai, ados, tech hausera, bai, ados. Bai, hori da. Soloko reporta izena du kantuak, ez dakit, poliziaren arrazakeria salatzen ari zareten, edo ni behintzat hortik ikusten dut kontua. Gero kontatuko izu. Ados. Entzuko dugu zati bat. La misma causa, virulenta es la pantalla que te condena, escucha, televísalo, vergüenza, sois mierda, os crees vándalos, sois mierda, dos caras, un juego, ahora vuelve la ley. Atzera begiratu egiten dut, zua hurbil sentitu egiten dut, tintaskoria kalea bustitzen du. Yau. Cuando el corazón pida estamos on, si necesitas escapar estamos on, ven y prueba compartir estamos on. Piztuta gaude! Borroka ikusi baino lehen, nire lekuan jartzen naiz, gorputza ikutu baino lehen, gure energiekin hasten naiz, berpisten ikustean, hartu behar dudan indarra, gorputza ikutu baino lehen, etxea zaintzen egongo gara, borroka ikusi baino lehen, nire lekuan jartzen naiz, gorputza ikutu baino lehen, gure energiekin hasten naiz, berpisten ikustean, hartu behar dudan indarra, gorputza ikutu baino lehen, etxea zaintzen egongo gara. Bueno, kontrastea ez, grabe potoloiek eta kick hori eta ahots melodiko altu hori ez. Bai, hori ahotsa nik sartu nuen, berez abestenek batzokan beste estribillo bat, eta nik esan nion Julio Bitio, no. Abestia bitxa egiten du auzoaren inguruan. Hori da. Horregatik da soloko reporta, soloko da Julio biziden auzoa da soloko etxe. Bertan bizi da. Bai. Ez nekien nor, pentsatzen soloko etxeko baten bate. Horregatik ez, esan... Baina hau referentzia batzuk hor... Mi kolega estal, eta la picada en la puerta, eta horrek badauka bere zentzua, eta, bueno... Bai. Ez que nahiago dugu gorde guretza. Bai egia da, kontatu nahi nizun kuriositatea. Bai. Hala oso baten hona zeginean hau aurratu genuen ikuste izan zala abuztu aldera do. Eta bai karrera sirenas y tortas eta horrelako hitzak erabiltzen ditu hitz egiten, dalako auzo bat ez dala auzo arriskutxo bat, ez dut esan nahi hau, se lo entiende alguien. Ez ala, etxat super bizi asko duen auzoa, baina bai egia da, daudela erlako konflikto batzuk eta guk idatzi genuen hau dana, abestianak entzen dena. Vamos tegunera edo horatzen dut izan zala Irailaren 20-hogeita bat, Larraizek egin zuela bere azkeneko kontzertua Navarrarenan. Julio zegoela etxera bueltatzen heldu ziren eta ezin sartu etxera. Porque hayan matado a un tío machetazos a las 8 de la mañana. O sea, ulertzen eta guretzat izan da, como, hemos sido totalmente premonitorios gu, horrelako gauza bat idazten, eta hemos tegunera problema bat, para eso. Yo no vuelvo a escribir esto, si se van a matar a otro, tío. Claro. Bai. El caso del futbolista gola sartzen den bakoitzean famatu bat hiltzen dela, horrelako zerbait gertatu zen, ezta. Bai, ez, horregatik esaten nuen, ez, pixka bat, aipatzen diren ema gauza ikusten nuela lotuta, ez, auzo bizi batean, eta askotan, egin batean nik ikusten nuen poliziaren ere horregatik esaten nuen, ikusten nuen,
askotan, bai, bueno. horrelako auzoetan gertatzen delako, nik esango dizut, ez dela azkeneko aldiz Bilbi aldera pasatzerako garaian gogoratzen duelako, zenbat polizia topatu nuen, eta geratu zuten bakarra, asmatu, arrazializatua zen. Ez gainerakoak pasatzen ari ginen, nahi genuen bezala. Baina, al blanquito no van a parar que tiene dinero, ¿sabes? Horregatik, ez, eta esate duzu, soloko etxen horrelako zenbat pairatuko dituzten, ez, eta Bilbon alde zarrean, eta... Bai, eta gainera, soloko etxerako ezagutzen ez duen arentzat dago justo alde zarraren gainean eta santutxu azpian, osea, gore, limite, que bueno, que... Baina, osea, bai izan diteke, baina guk letra hori dazterakoan enfokatu genuen, horregatik ez estribian esaten du etxea zaintzen egon gara, nabil de defender barrio edo... Hori da. Ez esaterren auzoa zaintzen egon gara, baina bai, osea, etxea... Bai, horregatik esaten nuen guztia, pixka bat ikusten nuelako, zer dagoen, ez? Bai, etxea itzorrek egiten du referentzia auzoari. Hori da. Bai. Eta soloko etxen, drama asko daude, baina da askotan ez delako zaindu berritzateken bezala auzo bat, eta auzotarrak. Bueno, esaten ez dakit izan alduan, pero me da igual. Agian eukiko dutela, bueno, agian ez, eukiko dute aurton aukera bestia bauzoan entzuteko. Hasta ahí poder. Adibidez. Bueno, urrengo kantua, justu, ez, solokokoak zaintzen ez dituzten, eskainitan nola baitere, ez? Prime time, botere faktiko ez zuzendutako kantu, ez da erabat. Zapatilla pura, tío. Itzak, kasu honetan, nork egin ditu, nola egiten dituzu, ez, klaro, esan duzu ez batzuetan, Julio, hau ez, hau bai, zer da, bion artean ontzen joaten zarete? Bai, baina, bueno, ikusiko da zenu, bueno, bazten ditu Julio dauzkan kuadernoak, se te va la olla, tío. Osea, Julioren burua ez da inoiz gelditzen, tío, eta dauzka letra gortik, pero. Osea, denetan, así como Kit Kat, Guk diska atera genuen egunean, horrengoko egunean badaukagu beste diska bat ateratzeko. Lo digo, osea, benetan. Bai. Koiztu behar da edo, baina... Bai, kantuak egon badaudela. Hori da. Begira, ostras, badu emaria hortaz. Bai. Badu emaria hortaz. Bueno, ritmo aldetik, 3 laukoan dago hau. Hori da, bai, supratresilla hau da. Bai, oso bitxia, baina perkuek eta alako gauzeek eta oso industrialera eramaten dute guztia. Bai, eramaten dute industrialera, baina bai egia da, ritmo atresilla horrek, ere ez da todo lo que es Mediterráneo itxasoaren musika guztia, ez? Bai. Eta batez ere, bueno, Valentzian eta hori bat, el tema de los panderos cuadrados eta hori dana doa, taka, ez? Eta bai eraman izan genuela pixka bat hortik. Baina, karo, hori da musika super irekia, super melodikoa, eta abesti honetan jorratzen genuen gaia, guk uste genuen que tenía que ser, pero al cuello. Bai. Eta horregatu da bai pentsatu genuen sartzea gitarrak eta horrelako gauza, emateko pisu industrial hori, estoy aquí, tío, ¿sabes? Bai, hori argi eta garbi garatu da. Entzun dezagun, Prime Time. Ni tiempo para un bye-bye, aunque fuera por este bypass, volando a ondas supersónicas, van cantando dime dónde están. Ni tiempo para un bye-bye, aunque fuera por este bypass. Empieza la obra sinfónica, todos en posición atómica, bota imperial que agoniza, vuelve a abusar de ese dedo en la herida, se creen bestias mitológicas, intocables... Gauza bitxien hartan da ez horren entzuten dela, alako jenbe bat entzuten dela, baina oso metaliko, ez? Oso agudo entzuten da, eta... Bai, eta fijatzen bazara bai introan bueltatzen gara pixka bat, introan entzegin duguna, hasi sonido más... Gitarra edo, ez dakit, gitarra lauz, edo horrelako soinu mairuak edo, ez? Bai, hori da. Ez dakit, un poco niri gogoratzen ditan Bagmetu zanik egiten dituen piezak violinarekin eta balalaikarekin, laudarekin eta horrelako gauzekin.
Bai, hori da, ekialdera, pizka batera baten Mira, gaituela, ez? mira. Eta, bai, erabat ados, Eta, ez da, gero beste kanturen batera badago, pizka ekialdera erabango gaituena nik uste, eta ipatuko dugu, akaso ez delako zu ados, Baina, segidan, bagoaz, pura vida, puro Caribe, ez dago zalantzan. Puro, tío. Bai, reggae dub, ez, mundu horretan. Bai, abestia bai, Jenizek ia berregin zuela eta sartu zuen orkutxo bate super... Gatzen bazara bestiak ez daukai ia zer, instrumentale, estropetan tana, baina ez du ezer, gehiago behar, ez. Eta gero, hori, estebek sartzerako gana hotxa, auxiliko, ez da. Me parece que está hecho el tema para que digo, goratzen dute, bializidanean lehengoko pistak eta nik sartu nituen maketan, nion argazkia, tío, mira como tengo los pelos, tío. Eta ez que badirudi, argazki hori berarentzat egina zegoela, tío. Bueno, kritika zorrotza du egin batean, ez? Kritikari ez diozu muzin egiten kantu batean ere, baina gero nola interesatu ez bueno, eta reggaeari esker, dabari esker, musika estilori esker, pixka bat pura vida, ez? Hau da, eskerrak musikak salbatzen gaituen. Eta, bueno, ez dakite ez elkarrizketan izan zen itxein genuela honi buruz, ez abestiare buruz baitzik eta nik esan nuen, esan eretzat musika guztia politika da, punto final, bai politika, gizarte politika edo berdin zaite, deitu nahi duzun moduan, baina bai dela, zuk erabiltzen duzunen zerbait, zu pentsatzen duzuna, kanporatzeko hori politikoa da, punto final. Joan nik ikusten duan moduan, ez dut esaten, orduan, bai beti kritika egiterakoan, ez da egin behar kritikan eretzat beti, desde ese punto ultra depresivo, en plano enfadao, edo ez, bai ere egin txakegula kritika hori desde un punto de vista ez gaude ondo, kisatuko gara, hobetu dezakego, baina hemen gaude eta posi gaude hemen egoteaz, tío. Bai, hori batzutan garrantzitsua delako, horregatik pura vida. És pur amor, totes les ganes que tens i tinc de fer un món millor. Si reggae music és això el que ens salva a mi, Maloa té la cura per seguir una altra nit. Poden expender físicamente, mas tú no pueden fazer aprisionar a nossa mente. Comandante, deixa entender-me que eu não esqueci, que no meio de gods cresci, nunca deixei de acreditar no que sempre sei. Pura vida la señal, pura vida la señal. Rise up, reggae en el aire. Rise up, rise up, rise up, reggae en el aire. Dice rise up to the promised land. Rise up, reggae en el aire. Dice rise up, rise up, rise up, reggae en el aire. Conquerors, rise up to the promised land. Bueno, ez dugula esan oraindik, Julio sortzez ez dela Portugalgoa, baizik eta Portugalen kolonia izan zen Mozambikekoa. Hori ere aipatu beharra dagoela, nik uste dut, ulertzeko hemen ere esan duena ez, norabet ere lurra amestu edo lur... The Promised Land. The Promised Land, ez, hor aipatzen du, eta, beti ere Afrikako, ez, erroiek eta gogoan dituela, ez. Horregatik la raíz ere hortik izango da, ez, hortik abesti batzuk, adibidez, nik uste izan daitekena la más representativa de esto, Dientes de León, dala lurrari kantu bat, baina, beste abesti askotan bai badauz hori niño horiek edo. Hori da. Bueno, hemen estiloa mantentzen da, etxetik ateran. Hemen, galdera bat badut, une batean beatboxa dago? Ez. Hor bat zegoen basu moduko bat irutze ditzaidala, ahotsarekin egin daute zegoen eta... Ez. Julio egiten du, pero ez. Egiten du? Bai, eta egiten du eta ojo, Ez, baina ez dago abestian, ez. Ados. Ze orokorrean, dena digitala da, ezta? Bai, gitarrak izan ezik... eta gaur egun bai. Trikia izan ezik. Ados. Beste dena bai. Beste dena digitala da. Ze hor, hainbat elementu agertzen dira, zaduzula, hau nola dago eginda, edo hau nola izan diteke, edo... Izake bai, osea... Bai, gero zeta gauza gehiago dago digitalean ere, eta... Bai, egiten bat dituzu gauza kalitate ez da pizkat zenduta ez diot ikusten pegariko, ez da gauza bat da. Erabiltza el plugin más guarro que te has encontrado, edo...
esan daiteke, adibidez, eukitzea un plugin de trompeta super ona, eta gero trompetista batek txarto jotzea, osea, eske niretzat digitala, fisikoa, Bai. Zure diskaren soinua, ez? Bai, asko, zuko esan duzun, azkenetan plugin on bat baldin baduzu, sikiera, ez? Horrek aurrera eramaten du. Nizek ez ditu izango, ez? Bueno, etxetik atera, mezuz, introan esaten dena errepikatzen duzue. Bai. Hori da bitxikeria bat, disko erdira iritsi, eta ona iristea, hau zer da, A eta B aldeetan pentsatuta zegoela? Ez, hau da, berez, introa hasieran maketatu genuenean izan zan dela eske, íbamos a descartar, tarduan berrerabili izan genuen letra. Ados. Bueno, askotan egiten den moduan. Bai. Niretzat letra horrek badaukalako garrantzi berezi bat, eta nahi nuelako diskan sartu. Eta introa, eskarratuko zenez, bere hemen sartu. Zein izan zen movida. Gero Jenizik egin zuenean, uki genuela argi, que no se puede descartar. Baina, hau bez ezin genuen kendu. Orduan izan zen, como, pues mira, tío, biak. Eta hartzen duenak ardezala, eta ez duenak hartzen, ez dezala. Hori da. Diska askotan be erabiltzen da kontzertu moduan zaldi batzuk nuna errepikatzen dira ia besti buruz guztietan. Hori da. Guztan arazorik 3 esaldi erabiltzeagatik, ebia beste. Osaz, nik ere ez, horregatik justu galdetu zut, ea A eta B bezala zegoen pentsatu ze justu da, lehendabiziko bostetako lehendabizikoa dela, eta bigarren bostetako lehendabizikoa dela. Mobila izan zen hori, prinsipio deskarratuko zen, ez da niretzat, hori nik nahi nuela joatea garrantzia zuelako berazia niretzat, eta gero, karo, egiten du lanak Jenizek, eta zaten duzu, ez nuen esan, nire palo deskartu, sabes? Kalera ateratzea zari zarete, kalera atera borrokara? Nik ez da egite oso ondo justa abesti hau, abesti honetan ez duti aia parterik hartu, nik ez Julio que eramaten duela un lado más sentimental, Ados. Ez da egite. Ados, bakoitzak unibertsu bat lantzen du gehiago. Bai. Begira, urrengo kantuan ere, zentzua ulertu bertzaio, zure imperioa, kasu honetan ere, ez dakit, maitasuna ikusten dalde batetik, baina versus geopolitika ere sartu daiteke imperioaren kontzeptu horretan. Hau, abesti hau azeko enpresa ateratzeko, lehen itzekin dugun geldialdia baino lehen. Ados. Hau izan behar zen, ateran genuen single bat, keun kontrola ez dagoena dizkan, dagoela publikatuta, eta hau izan behar zen bigarren single hori. Ados. Eta ez, egiten du batez ere geopolitikaren inguruan, Bada galdetzen, ez? Askotan jolas hauek egiten dira, gainera Xabi Solanok abesten du, eta Xabi Solanok esan beltzarekin ere askotan dikotomia hori, ez? Jendeak erabatera ulertu dituen kantuak, gero berez beste mezu bat zuten, ez? Eta pixkat honekin ere gertatu daiteke alako zozen. Eta bestia izan zen super, garrantzitua batez ere sartzearen, bestia lehen esan bezala guztiak daukate kutsu elektroniko hori, ez? Berdin zaite genero batean edo bestean, digitalizazioaren barruan, ez? Osea, musika, guk egin dugun musikaren digitalizazioaren barruan, eta trikia bezalako instrumentu organiko eta tradizional bat sartzea, gure izan pixka bat, algo que era indeseable. Bai. Kantu orokorra nahikoa poperoa da. Bai. Naiz eta beat erdi hip-hopero bat baduen, ez? Bai, hau bai nik egin nuela osorik. Begira. Sortze prozesu bateko izpera. Bueno, pero Jenizek nahaztu, Bai, noski. Baina, bai, ez da egite, nahi nuen eraman ese rollo pesau, ez? Ze eramaten du tempo bat nahiko astuna, edo... Bai, geldoa da, ez? Hori da, gero zuke, zure percepzioa edo aldatu dezakezu, segun eta nola botatzen dituzun ingrediente guzti horiek zukaldera, ez? Esan nahi baina bai, eta, Xabik goratzen dute bai, berriz ere biran, ez ebeltzak egin zuenean azkenengo diskaren sartukoa. ¿Qué tal con esto, tal, no sé qué? Eta bera ezken izan, oye, tu, nahi dut kolaboratu disko horretan, tal. Sabe más, osea, beste bat, ezkenean begiraz, Luzuzko 3 kolaborazio izan ditugun, ez? Osea, Pantxozo, Estebe Auxilia menez da, pizkanaka badoaz bere pisu bat. Bai, Auxili, ari da pizkanaka ezagutzen, hor azkenean izan direlako hainbat elkartasun jaialdietan eta aritu dira, eta horrek azkenen publiko batela. Pasan urtean ja Antzokia ia bete, jaietan egon dira, aurton agian bueltatzen dira berriro,
Eta, bueno, baina pezo, Auxili eta ez nebeltza, dices, hostia, primer disco, wow. Claro. Y ahora qué, ¿sabes? Eta orain zer, bueno, oraindik ere izango dituzuela. Bai, Gauzak ziur izango dituzuela. Bueno, ontinenten sortutako taldea Auxili, ez? Eta, bueno, hauek ere, pixkat, esan dut, Auxili aipatu zelako, ez? Eta pixka bat estilo aldetik, esne beltzak eta Auxilik badute olako, ez? Loturatxo bat. Esne beltzak ikituen abesti regeroenetan. Hortara ninduan. Osea, adibidez gogoratzen dute esne beltzan pini zegoen garaian. Bai, izan daiteke tema de Auxili, más de uno perfectamente, gainera orain Auxilik egite dituela abesti poperoagoak edo kakotza. Bai, daiteke totalmente. Hori da, ez? Nola egitaren loturaz nahi gabe ere, ez? Bai. Sortzen direla. Eta zoren kasuan berdin, zok dauzka abesti batzuk marreguez, más... Hori da. Eta saltzitanean, bai, proiektuarekiko badukate lotura bat, eta izan dira hiru kolabo super top, eta guk ez dugu bilatu momentu batean ere izatea kolabos top. Izan dira lagunak, eskaini direnak, eta estilistikoki gertu daudenak. Hori da, guk uste genuenak zentzua zaukatela gure mobilaren barruan. Hori da, bai, eta era bat. Bueno, entzun dezagun, triktiaren parte bat ere, hemen, esan dugun bezala, zure imperioal. Zure imperioaren ondakinak ona hemen misteriorik ez dagoela esateko modu bat denak gremio txotxo milioak dira isiltasunaren prezioan Beno, galdera egin behar dezu dana, non grabatu du Xabik berea? Etxean egon ginen Julio eta Biok arratsalde baten. Neri flipatu nuen, heldu ginen horra, abestia jarri, berake batzeukan entzun da sacar la triqui, es que es una bestia, tío, es que Google den horrela, dice, esto no tiene sentido, tío, o sea, ¿ez? Bai, ulertzen dut. Egon ginen, arratsalde bat joan ginen Hernani da Julio eta Biok, grabatzera, grabatu genituen hauts batzuk, bera zegoen nahiko kaskar... Bai, egun horretan. No te flipes, klase egon, beste batean grabatuko dugu, eta hori. Eta gero ora bai, hori izan izan, gero txeratu zen izana urte bat, pues, eta hori. Izan zen, eske, goretzen duzunen zan dizuela Julio eta Bion elkartaratxe hori, eta zer supernatural, super... Honekin ez ezan berten, tío, eske fue... Bai, erraz ateratzen direnean gauzak, ez? Hori izaten da, ez? Zailena eta alde berean politena, ez? Bai, claro. Natural etortzen denean guztia. Baina nik bai ulertu ezak eta ez norbaitek pentsatzea kolauak bilatu izan direla gian desde un punto de vista pretencioso, Bai. Izate zain beste hain top de egon den jendea, pues, joder, estos que flipaos, ¿no? El primer disco de mira como va. Bai, baina era berean... Bai, baina era berean... Guztiz kontrakoa izan da. Bai, bat naturala, eta bigarren partea normal izango litzateke harreman horiek existitzea, esan dugu moduan. Juliok Larraizekin egin duen bidean, hori guztia, zuk esan duzu moduan, normaltzat ikusi duelako eta gertuko jendea izan duela. Claro. Hori, gauza horiek, natural etortzen dira, eta sorte hori, baliatu egin behar da, lagunak baldin badituzu, ez, zegengo duzu, Bai. Alderantziz ere, Julio hori deitzen diotenean joaten delako. Claro. Ez delako, ez? Ningu gazen zenbat proposamen jartzen dituen honek de kolabos y talde. Hori ba. Ez por hacer, baina eske, joder, ez baldin bat ezagutzen taldea, egiten baldin badut bateok ez dira todos que sí, es que esto es una... Zentzuarekin, ez, guztia. Pero... Guztia zentzudun, bai, normala den bezala. Fake Gangsta, begira, gaina justu honetaz hitz egiten ari garela, kantu hau atzetik. Propio dago drillean eginda. Bai. Hau da, gaiak eramaten du, gaia zenuten lehendabizi eta gero egiten duten drilla, edo... Ez Julio bazukan abestia bazakit duela zenbat urteti. Julio da, rap klasiko, no, lo siguiente, o sea, diskan entzuten diren abestiak que son más regueras clásicas o rap clásico, berak. Es que son más mierditas ni. Es que nabaritzen da pila bat, ez berdintasuna, Bai, desberdintasuna badago, noski. Bai, baina una bestinek esaten duenarekin tenía que ser algo así, tío. Industriari, kritika. Bai, eta batez ere, Julio que egiten dio kritika a la gente que va de fake gangsta por la vida.
ez bakarrik raperoi, basik, eta bizitzanen arlo guztietan, en plan de... Que quítate la careta, tío, ¿sabes? No me la vendas. Hori da, itxura bat eman eta bestea izan, eta bai, hori badago eta batzuetan gainera, bueno, helburu batzuk lortzeko nahian, ezta? Bai, claro, eski, bueno, gehienetan, ez? Gehienetan izaten da hori, por interés edo... Hau da, musikatik arago joan dela kasu horretan. Bai, osea... Bai, es que dice que se autotunean en directo para sonar como un gargajo, o sea, horrelako esaldiak erabilita eta guk erabiltzen dugu autotunea, adibidez. Hori da, bai, erabiltzen duzu. Pero ahora soy que sí, yo orgullosísimo, baina da, en plan de que te autotuneas en directo y sonas como un gargajo, es en plan de, o sea, no me vendas la puta moto, egin behar duzuna, eta hori esan dudana, tío, kendu kareta, eta listo. Este pibe nunca se creyó esa vaina de número 1 en la industria musical. Flaquea vuestra gana de se posicionar solo pa' fardar. Puta crema de postal, aquí la vida se nos va. Levantarse antes de acabar con todos esos. Instinto animal, la más cerda chaval. Empiezo a rapear, veo temblar y ¿quién hay detrás? Entrando en materia, la cosa está seria. No todo es comedia, a veces desean tu mierda. Por muy buena que sea, ponte a bailar mono de feria. Como en la mayoría, sin paga ni gira. Nada que decir, el rap está en el aire. Suena la campana. Maloa se pira. Parto por ver cómo venzo la soledad, cómo crece. Grazia egiten dit hitz batzuk ez pibe bezalako hitzak sartzen dituela bat batean, eta... Bai, edo adibidez, esaten duenean, eske hau, dio, bai gustatuko litzaiake argitzea, gula hoia me llegau cositas. Esaten duenean, la más cerda, chaval. Bai. Dabil, pertsona horren ahotsan jartzen. Horda. Erabiltzen du bai... Pegazta horiek erabiltzen duten terminologia edo kritika moduan erabiltzeko. Hori da. Bai, modua, erabiltzen dutela figura horiek. Egon da bat baino gehiago entzun duela eta eskandalizatu bela. A ver, no, o sea, te estoy hablando de lo contrario. Hori da, ulertu behar duzu, justu gaia, kritika zuzena dagoela gai horretan. Hori da. Bueno, Pirata, el ritmoa oso Balkan. Bai, niretzat hau bai da la besti bat que suena zo puro, tío. Bai, hori da. Zok Balkana asko erabili du baita ere, ez? Eta... Un rollo ventilador, horrelako gauza bat, hau da izanen behar zen 3. singela zure Imperio eta gero, eta baia hor dagoela, ya sí que me vine arriba con el autotune, tío, y pasatu nuen grabatzen. Era gogoratzen dut izan zala Errekaldeko jai batzuetan, Errekaldeko auzoko jaiat, egun bat, hor geundela jureta zerbait hartzen tal gauean ja, eta no seke, eta lokala dauka Gurbi. Eta batean berak izan zuen, Brian, ¿tienes ordenador? Vete a casa por ordenador que estoy inspirado. Ginen, baina gian, goizeko ordu bietan edo iruretan, hartu ginen gaioa lokalera joan, eta besti atera zen, dije, esto es el hit, tío. Begira nola diren gauzak. Bueno, aldarrikapen kantua hau ere, nola ditere pirata esaten da, baina, bai, ulertu nahi zen mazula, baina, bueno, nik aldarrikapen ikusten du, ze momentu batean esaten du, lehen lerrora joateko, ez? A la linea de frente, ez? Hor gaude, pixka bat, hori aldarrikatzen du kantu honek, ez? Pirata izan, baina, bueno, lehen lerroan, ez? Bat ez elmugak lortzerako bidea edo, egin behar dela, hori, alinear frente a pelear, tío, que sí, hori izuk esan dozuna, pirata esatea, baino gero baian egon behar dela, ez? Hori da, izan bakarrik ez, bueno, gauza izan, gero egin, ez? Hori ere behar delako. Melodía y lembranza, surco, mar, si astonda desta dança, nivela a balança. É a vida que me gasta, não perco a esperança. Correntes não me garvem em tempos de poupança. Verso brilho é intenso e é canossa, sem demora até hoje. De volta abrindo as velas, levantando a âncora. Esse tu só contigo que eu chegarei. O nosso vício é desafiar a lei. Maneira de encontrar a paz é o que eu achei. Ponte no mapa, é o que eu marquei. O tesouro é nosso, Maloa Brothers, filhos de esforço. Navegando pozo, tremeja o que despeja. Bueno, gaur egon Brasilian funk deintzeten horretako zatitxo hori, ere bai, eta ez, ze gaur egon oso modan dago hori, esaterako, ez? Bai. Funk brasildar hori. Bai.
Eta Julioren hizkuntzarekin bat egiten duela, hori. Claro, bai, baina niretzat dauka, ez estrofan, badago, como bakarrik el bajo ese que... Ez que ez dakit, niretzat hau sartuko nuke dibes en el mismo bultxo de solo corre porta. Ba, hori da. Más el poperillo, Bai. mundu herren barruan dala como más popero, ez? Bai, erabat ados. Bueno, zuzenekoak, esan dugu, ez? Baten bat edo beste eman duzuela, geratu zinetela. Disko atera denetik ez dakit nola zabiltzaten, eta ze asmo dituzuen orain? Egia esan egon gara gelditu bari. Hasi, eta gustora, osea, benetan, guretzate esperientzia moduan, tio, Ni hemen egon da naiz, biratzen baina taleekin eta bai romeriekin eta badaukazu da bate zaren gelditzen. Baina esperientzia moduan egitea estatu mailako gira bat eta horrek ematen dizkizune furgoneta erratuak edo hori ezin da diruarekin horrein. Hori bizi behar da. Nondik ibili zarete, Hasi ginen, lehenengoko bime, gero egin genuen Arrasate, eta gero urtarriera arte gelditu ginen ze Julio juntzan Costa Ricara talde batekin kolaboratzera, pandemiarekin, eta hasi ginen ja Barcelona eta Falla bueltan. Begira. Gero egin dugu, pasan astean Donosti, gero egin dugu Atarrabia, Gasteiz, Valladolid, Salamanca, orain bagoaz 28-27an Madrilera, 18an Valentziara festival batera, gero udan badauz data pare bat Galiziatik, azkenean, egiten dugun musikarekin, eta Julio Norden izan da, niretzate gure zirkuito da festivaletara lako gauza. Claro, bai. Eta festival konkretu batzuk, gainera. Bai, el circuito ese de los festis que... Bai. Hasta quite... Revenidas, Rototom izan daiteke. Rototom, horrelakoak bai. Bai, akaso Euskal Herrian ez dauen hain beste, ez? Euskal Herrian egon daitezke... Esango izute, pasan egunean komentatzen genuela gure musika azkenean ikustezke jaia festival guztietan pegatuko litzak. Hori garaztako azalantzak. Erraro abrir, baina gainera gaur egun festiak gero eta gehiago egiten dutela de agrupar muchos estilos para llegar a más gente. Hori, bai, aniztasuna gerozetan nagoa da. Ez, esaten nuen, Rototom eta estiloak aipatu ditugunean, bai. Euskal Herrian ditugula, daukagu legorrege orentxe pasadena, edo daukagu armintzakoa, ez? Txapelrege daukagu, baina gutxi gehiago daudela, justu nitxo xamarrekoak diren horiek esaten. Bai, bueno, ari dira sortzen, Romon ja daramate... Hori da, baita ere. Baina, dira festibatzuk, ari garitze egiten de festibatzuk egun bat. Hori da, eta txikiak. A nivel hori da. Txikiak ez gari esaten, ez, 10.000 pertsona biltzen dituzten festival horietaz ez gara harik, ez da, zuek, egiari zor, Julioko hiek ezagutu ditu, eta orain zuek ere ezagutu ditzakezu akaso, batek daki, batek daki, ze bide hartuko duzuen. Ze, lehendabiziko diskoa, esan dugun moduan, diskoa fisikoan badago? Bai, elkarren dago salgai eta gero internet bidez Gabigaren horri aldean erosi daiteke. Hori da, hori ere, garrantzitsua. Terra do Sul, azkeneko kantua, single moduan etorri zen abestia, eta hemen oso garbi ez, hegoaldea ez migrazioaren aferak ez, aipatzen diren kantua. Hori da. Eta dab kantu bat bukatzen. Bai. Ez, nola baitere, dena batzen duen kantua. Alain, benetan, eskerrik asko gurekin egotearen, gozatu esan duzun toki horietan, eta Euskal Herrian ere atera gaitezela, Euskal Herrian ere... Badaude. Malo Brothers ikusi beharreko horietako bat izango da, eta... Bai, eskerrak zuei batez ere, beti bezala gustora egotearren, así que... Eskerka handi bat. Beste bat bueltan, ondo izan. Vale, agur. Uma terra do sul, tropical, lá da terra do caju. É a fonte, o alento onde bebem os burros. África, minha sorte és tu. Lá
caju, la de longe, la de longe. Si solo fuera a cruzar fronteras, te diría que ya nada es lo que era. Y si pudiera decirte que te espera, cambio de destino, debo abandonar mi tierra. Una arca atravesando el continente para el norte. Ciao, ciao, provar a minha sorte. El tiempo se paró, sentí a forza de saudade. Ei, se solo fuera, fuera. Lá de longe, venho de uma terra do sul tropical, lá da terra do caju. É a fonte, o alento onde bebem os gurus. África, minha sorte és tu. Lá de longe, venho de uma terra do sul tropical, lá da terra do caju. Lá de longe, lá de longe. Listen. Verso da humanidade em situação crítica. Ella tiene fé, ela vê como a coisa se complica. Tanta miséria que a fome regressa nas casas. Que o papá trazendo desgraças. Big up for me rasta, big up pelo meu povo que nunca perdeu a esperança. Big up pela minha família na memória quando deseja o menino dança. Dança, avança, se não te cansas. Quero tua energia movimentando as massas. Respeito primeiro, primeira regra da casa. Well, estoy con llamar. Energía vital, chilling and really keep on. Keep on. Ella rhythm. Lá de longe, venho de uma terra do sul tropical, lá da terra do caju. É a fonte, o alento onde bebem os gurus. África,